Garai hartan potajea, urdai pixkan batekin, eta afaltzeko eta berriz arratza batekin 3 pusketa iten ditunik, Imagínate. Jo. Ilar pixko batekin, patata batzuk jarri ilarren, eta arratza pusketa baterako 3. 3 3 arratza bat. Hori, itena hoan. El día de San Sebastián, mire, elur bat zeon hemen, elurre, ubea bat beso eta bestea, oinez, ezinera bata, cuesta arriba ifuia. Ordu nesteme jeuken gazien, Eta pantano dideza ordu nasitzen zeon, Ara tortzen zien lanea, gero. Eta horti pasagoa danak, alabak eta ama eta iteta danak. Bai, 26 urte inturik Patrizioaren lanen. Fabrikan zabiltzan jendea, zeon hor, eta itxen itun euren 60 uge. 60 camas, hacía 60 camas. Y 60 habitaciones. Zuk, bakarrik. 3 pasillos, 3 escaleras. Bateres no tengo todo. No sé cuántos. Gure alaba erabatzuten denbora horrean, leheneko gauza galdetu mentzion, aitek ze erremita, bere gozkoa zuen ze erremita, bere fabrikatika. Horrek, segea, ya sabe lo que es la godaña, sea, eta segea ordu bete baino lehenago, aitzeri erabateko karzionarekin. Que detalle, Gero bialdu dituten goiko pentsiona. Han 5 urte dituen. Han 54 lauzken. Eta gero ube ekiteko eta limpieza egiteko juten ziren 2 emakume. Eta han jaten ematen zenien? Han danei jaten eta baltzen eta... Hemen etzion ezarra. Ez zarretzion. Etxe bat hortxe zeon, kultura etxea atzakalden, haian 1.000 dentista behakorda. Pero ya, gero hortik barriora zen dia. Nik ikusitut buruko behiek lebizire zen itxeon hor, txen. Horitan asoro, horitan zian buruko. Eurek ikasten zituen urdaia eta babea eta bihartzuen zera gehiena berak hartzen zituen. Eta nik ardoa ogie, nahi gerostenuna, hartzen dioen, y no sé qué les cobraba entonces, no me acuerdo. Loitea, edo utzea, Ale ontzien bat etxetik eskondu zan bat. Hemen 50, osea, 250 jenderi baseko bazkaltzen. Eta alaxe, lagote honetan, eta gutxi izan, eta ekarri behibar esaten dituen, bai zerbitzeko eta bai itxiko. Kasuenak ekarritzen hori. Eta zerbitzeko soperak, fontek, kasok, eta kutsarak uste paseudela, kutsarak ez. Entzaizu, ontzia idala parregatzeko, sutan berotu gure, eta itetzar. Eta ibar gutxik jarrizun kalentadorea. Urtetia, baina hemen gehien eman da ez da oleaskoa. Jende asko zan hortan oleaskoa. Ensaladakin. Eta gero gaine, melokotoia eta pina ostrea baten zan. Zenbat oiasko? Oiaskoaren kalkuloa zer da? Oiasko bat? Laurdena.